2 urtetik behin, World Skills Competition delako lehiaketa antolatzen da. Lehiaketa hau, Lanbide Heziketako Olinpiadak bezala ere ezagutzen da. Aurten, CNC Tornu, Fresa eta CAD Skills probak Elgoibarko Makina Erramintaren Institutuan izan dira. Guztira, IMH-ko 7 ikaslek parte hartu dute edo parte hartuko dute Skillsetan. Ezagutu ditzagun. CNC fresatzeko proban, pieza baten planoa eman zitzaien eta 6 ordutan piezaren fabrikazioa kamen programatu eta mekanizatu egin behar izan zuten ahalik eta perdei doituena lortuz. CNC Tornuko proban, 5 ordu terdi izan zituzten piezaren fabrikazioaren kan programa egin, mekanizatu eta doitua entregatzeko. Gustora geratu zera? Bai. CAD arloan ikasle bakoitzak 3 eriketa egin behar izan zituen, 2 egunetan zehar luzatu zen 10 orduko proba batean. Pieza baten 3D modelaketa, brotxatzeko makina baten muntaia eta diseinu mekaniko baten aldaketak. Lan hauetarako SolidEdge, SolidWorks eta CATIA programak erabili zituzten. Baldintzata, ez? Osea, bukarako asuntua maketa bat, programo eta hori ibiltzea. Baina hortarako lehen hau, mekanizazio pieza batzuk, gero jungo diazenak maketak. Orduan lagabia dauz neurri batzutan gero maketan ondo. Maketa ziran, eta 2 egunetan ziar, lehenengo desmontatu guztiz, berriro muntatu mekanikoki, eta gero programatu egin behar zen. 3 orduten bixon hartin, maketa bat montota genuen. Montau da programau. Montau da programau, azkenean fabrikan behar presiopean egiten dezula askotan, eta hori simulatzea, ez igual zan helburuetako bat, ez? Zenba denbora ibili da eneko preparatzen asko? Bastante, azkeneo 2 astetan arratzaldetan eta uste. Izero. Eta goizetan bai? 2 hilabete. 2 hilabete? Ikusten duzu, merezi da bala? Bai. Merezi lanago, merezi du. Ogoto preparatu zu. Eusko Skillsetan garaia atera ziren ikasleak Spain Skills lehiaketan hartuko dute parte 2011ko apirilean Madrilen. Estatu mailako lehiaketako irabazleak Londresen izango dira 2011ko urrian World Skillsetan, eta 2. postua lortzen dutenak Belgikan lehiatuko dira Euro Skillsetan 2012ko urrian.